Arratsaldeon guztioi, ongi etorri Euskal City saiora. Gaurko saiora ere bi napar euskaldun konbidatu ditugu. Bi solas lagunak bi herri ezberdinetatik datoz eta helburu bera daukate. Beraien herriko enbasadoreak izatea. Ea nola betetzen duten lan hori gure gaurko konbidatuek. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ongi. Ongi, ea nor zaitugu. Ni Iraultza naiz. Eta nondik heldu zara? Bianatik etorri naiz. Hori, Araba eta Errioxaren mugan dago, ezta? Justu. Eta gutxi hitz egiten da, euskara? Geroz eta gehiago, baina bai, ez da zonalde euskalduna. Ja. Eta zu irakaslea zara? Bai, bertako ikastolan. Bai? Orduan ze lehen edo bigarren hezkuntzan zaude? Lehen hezkuntzako irakaslea. Eta Bianan gustora solastu nahi duzunean, nora joaten zara? Euskaraz gustora hitz egin nahi baldin badut, ikastolan, eta herrian geroz eta gehiago, gazteen artean geroz eta gehiago, baina oraindik zaila da euskara topatzea leku guztietan. Bale, falta da. Bai. Eta nolako solas lagunak dituzu gustoko? Divertigarriak edo sakonak, erreflexiboak, pikaroak? Nolakoak? Denetari gustatzen zaitez, baina nahiago divertigarria izatea, ez? Azkenean gustora egotea da gehien eskertzen duguna laguntartean gaudenean. Bai. Ea nolako solas laguna daukazu gaur? Ezagutuko dugu, berehala. Bitartean esan zaitez, mesedez. Eskerrik asko. Zuri. Iraultza, Bianakoa naiz. 25 urte. Erantzun ikastolako irakaslea. Zaharra. Familiarekin, ikastolako jendearekin eta lagun batzuekin. Gustatuko litzaidake herriko jende guztiarekin euskaraz hitz egitea. Zuka, aritzen naiz. Bizkaitarrez, eibartarra naizelako eta batueraz. Ez da posible euskara hutsean bizitzea. Bakarrikan, gure inguruan, ikastola inguruan eta ikastolako jendearekin egia da, geroz eta euskara gehiago hitz egiten dela, baina oraindik bidea handia egiteko dago. Mendia nahiago. Kaixo. Iepa. Apa. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer moduz? Ongi. Ongi? Bai. Kontatu nor zara zu? Estebe naiz, Erratzutik heldu naiz, Baztango bailaratik. Bale, Baztanen dago kakatuta, eta han hitz egiten da pilo bat euskeraz, ez dago arazorik. Ez, eremu euskaldune da, eta, nire herrien adibidez, iaia 100% daki euskaraz, kenduta 800 persona bizi gara, eta kenduta, ez dakizun bat, 10 ez dakit iritsiko diren euskaraz ez dakitenak. Ze ongi, Bai. Ze sorte, zuena. Aekako irakaslea zara, ez da? Eta nolako irakaslea zara? Zorrotza edo... Egerren gustatzen zaiz zorrotza izatea ikasleekin, eta gustatzen zaiz bai. Beraiek beren denbora aprobetxatu dezaten, eta pixkat nahiko kaineroa izatea gustatzen zait. Baina jatorra aldi berean, ez da? Bai, jatorra gustatu baietz, hori beraiek erran beharko dute, baina bai. Hori bai. Ni pasatu naiz, Aekatik, Ikatik, Euskaldun berria naiz, eta egon naiz euskaltegi urteetan, nik uste dut, hezkuntza eskolan, Zubiarte, Emiluze, zena, eta beti oso jatorrak izan ditut irakasleak. Sortekoa zu. Igual sortea edo, ulakoa zaretelako. Zure solas laguna irakaslea da, eta orkestuko dizut. Hemen duzu, Iraultza. Kaixo. Eta, erronka polita daukazue,
Zuen gauzetaz, irakaskuntzaz, euskeraz, hitz egiteaz gain, zuen herriko enbaixadoreak zarete, badakizue? Orduan, ea nola betetzen duzuen lan hori, bale? Animo! Bale, mi esker. Ongi pasatu, aio! Estebe, Erratzukoa naiz. 32 urte ditut. AEK-ko irakaslea. Zarra, zarra eta berriaren zera horrekin ez nago erabat ados, baina hola deitzeakin, baina orain deitzen den moduan euskaldun zarra. Mundu guztiakin, familia, lagunekin, lankideekin biztan denez, nire bizi euskaraz egiten dut. Euskal Herrian bizi diren eta oinik euskaraz ez dakiten bertze lagun talde handi horrekin. Jendean arabera, kuadriakoekin, lagunekin, gaztanen itanoa desente ibiltzen dugu eta bertze jendeakin azuka. Euskalkia bai, nafarrera, baina gero euskara batu ere solasten naiz. Gutxi beti arren daiteke baietz. Kendute medikuen ordezko bat edo kartzen badute erdaldune, bertze gainerantzeko guzie euskara hutsan bizitzeko ez dago inongo arazoik. Ni Erratzukoa naiz, Erratzu ez dakit ezagutzen duzun, Baztango baiaran, Nafarroi iparraldean dagoen herri txiki bada, Baztan agian ezagutuko duzu, baina Erratzu herri txikia, ez da erraz ezaguna egerran. Baina, bortzun bat biztanleko herri txikie, mendiz inguratue, mendia gustatzen zaion handako leku bikaina, eta, egerran gustora bizitzen da batan. Bertara joan barko naiz orduan. Ezunen gonbidatu ezate, etortzera. Mendira gateko adibidez, badaude hauza da mendirik altuen Erratzukoa, 1300 metro pasa dituena, Iparla ere mendi arraspolita, eta gero Baztanen saioa pixkat ezagunagoa, horiek baino altuagoa dena. Eta, hondartza nahi duenak ez du aukerarik, baina mendia nahi duenak egarran herri polita, eta gero edozein paseo emateko, udazkenean ondjoak biltzeko, arrantza egiteko, eiza gustatzen bat zaizu iza egiteko ere bai balio du, lekuak, eta egarran lasaia eta euskalduna, arras euskalduna, eguneko ia eguna euskalduna gara, eta euskara solasten da jende iaia dena. Eta hoxe. Ni Bianakoa naiz. Nire herria dago justo Rioxa eta Arabarekin mugan. Eta, 3.000 biztanle inguru ditu. Herri txikia ere, ez zurea bezain txikia, baina nahiko txikia ere. Eta, bertan dauzkagu, bertako ingurua ez da hain menditsua, baina, badauka bere xarma ere ez, bertako mahastiak, bertako inguruak. Eta, batez ere, nire herrian historia ez. Harresi batez inguratuta dago, eta inguru hori bueltaska bat bertatik emateko, harresi hori ezagutzeko, zelan hori gaztelu bat egon zen bertan, eta hori ikusteko oso interesgarria. Ezagutzen dut Biana Bizpahiru aldiz egona izan, eta leku polita da. Badu bertze, nire herriakin konparatuta bertze arras herri desberdina da, baina badu bere xarma, eta nire azkenekoz aurten udaberrian egon nintzen, eta zera mahastiak eta ingurua arras polita zegoen berde, eta badu bere xarma. Inguru horrek gero ondoko herriak ere herri txiki batzutatik pasatu ginen bizikletaz, eta leku polita egiarra. Gustatu zitzaidan. Bai, oso polita da, xarma dauka. Nire gustatuko litzeak mendia gertuago izatea, nire gustatzen zaialako ondjoak hartzea jutea, zure herrira joan barko dut bizitan. Orain ja pixka berandu, ondjo gehiena bildu dituzte, baina urrengo urterako iraila ondarrean urri asmentan, Erratzura ondjo biltzera. Eta euskaran aldetik zen moduz dago Biana edo? Ni berez ez naiz Bianakoa, ni Eibartarra naiz, eta duela 17 urte iritsi nintzen ara, eta lehen zegoen egoera eta orain dagoen egoera, nahiko desberdinak dira, ez? Lehen ezen entzuten ia ezer euskera, eta egia da,
ez zela oso aldeko euskararen jarrera, ez? Eta orain egia da egoera hori aldatu egin dela, geroz eta gehiago hitz egiten da euskeraz, badabaz zentzu batean gauzak elebidunak izaten, badaude herriko kaleak euskeraz, lortu dira gauza batzuk, baina oso egoera desberdina daukagu bertan. Eta gu ni bertako ikastolako langilea naiz, eta bertako langilea naizen aldetik, eta ikasle ohia ere naizen aldetik, saiatzen gara euskara herrira ere eramaten, ez bakarrik ikastolako inguru hortan uzten. Eta ikastolako haur kopurua igotzen ari da azken urteetan edo mantentzen da pixket edo? Badoa gora, bai, geroz eta gehiago, eta nik bai lehen sumatzen nuen igual ez zegoela inongi ikusia, ez, ikastolara joatea, baina orain euskara ikasteaz aparte, ez, hezkuntza ere baloratzen da, eta bertan jasotzen den hezkuntza ere baloratzen da. Zer ereduan publikoan oraindik ez da euskaraz ikasi, ez, edo bai hasi dira ja? Ez, momentuz ez, ateratzen, badakizu, gure zonaldean orain segun eta zenbat matrikula dauden posible dela, baina ez zen atera. Ez zen interesaturik egon, nahi dutenak azkenan ikastolara joanen direla edo segituko dute? Bai, hori da. Proiektu hori bultzatzen ez eta horrekin jarraitzen. Denetarik gustatzen zait. Batez ere roka, euskal musika, baina denetarik gustoko dut. Ez dut instrumenturik jotzen. Bai, gustoko dut. Batez ere, nire lanbidearekin zerikusia daukaten liburuak. Ez du gogoratzen, orain ez du gogoratzen. Bai, gustatzen zaite mendira jutea, igerian egitea. Bai, asko gustatzen zait bidaiatzea. Asteburu honetan, zubi honetan egon naiz Pirinioetan, askotan joaten gara, eta inguru horretatik mugitzea asko gustatzen zaigu. Ez nuke jakingo zein esan. Herriko bestak Kaina Hondarrian izaten dira, besta nagusiek edo, San Pedro bestak izaten dira, eta horrez gain izaten ditugu guretako gaztendako besta politagoak edo izaten direnak dira inauteak. Inauteak mantendu dira baztanen haunitz eta herrietan indarra handi dute, egin bat herri txikienetan. Agian Lizondon pixka gutxiago, baina herri txikietan eta indarra handia dute. Eta guretako izaten da urteko bestaiko berena. Ibiltzen gara etxez etxe, baserriz baserri, ohiturain mantentzen da, eta astelehen eta astearteakin ibiltzen gara baserriz baserri gazte guztiek, akordeilari baten laguntzaz, eta etxe bakotxean atratzen da gute edatekoa, eta kriston giroa izaten da guretakoa urteko momentu ikola politenetakoa, eta bestak ere gustatzen zaizkigu, besta nagusiek, baina gerran inautek badute bertze xarma bat, herriko jendeakin egoteko, eta gerran zera garaipo egita da parranda egiteko. Nire herrian ere, festa nagusiak izaten ditugu bi. Batzuk uztailean eta beste batzuk irailean. Biak bostegunekoak eta biak nahiko nagusiagoak, uztailekoak jende gehiago dagoelako eta irailekotan normalen jendea kanpoan bianatik kanpo egiten duenez lan, ez da inbeste giro egoten, baina guri gazteoi gehiago gustatzen zaigu herrikoa gaudelako eta giroa familiarra delako, ez? Eta beste jai berezi bat Kodas eguna izango litzake. Kodas eguna bertan daukagun ermita bat, herriko azpikaldean, justo Logroñora bidean, eta horre egiten da, erromeria eguna, herriko guztiak egoten gara bertan, bazkaltzen, eta gero herrian parranda botatzen dugu, eta oso polita izaten da. Eta gero Bianako gazteak ere mugitzen gara, ni nago erdi sartua Gazte Berri elkartean,
Eta, bueno, bertako elkarte horretatik, saiatzen gara, pixka bat, gazteon bizitza gehiago mugitzen, gazteentzako jaiak antolatzen, adibidez, Biana Arroka, agian entzun da izango duzu, hori guk antolatzen dugu, guk mugitzen dugu. Azaroan, ez? Izan duten da, edo noiz izan zen nire azaroan? Bai, aurten ere azaroan izango dugu. Justu aste honetan atera da kartela, eta, bueno, hor saiatzen gara, pixka bat gazte mugimendua sortzen. Ongi. Eta Logroñora tagaten zate ere bai, baduzu harremana, ez? Logroñokin orokorrean, Biana eta Logroño hain hurbil izan ta, ez? Bai, juten gara Logroñora. Nire segi gustatzen Logroñora joatea, baina bai egia dela, Bianako jende gehiena joaten dela bertara, asteburuetan, parranda botatzera, batzuk herrian jarraitzen dugu, ez? Zer, larunbat normaletan izaten da giroa parranda egiteko eta hola, edo zein bertzen? Lehen zegoen kriston giroan, niri gaztetxoan nintzenean, baina orain ez dago hainbeste girorik. Baina, batzuk jarraitzen dugu hor, giro hori bueltatzen da, ez? Eta zure herrian hain txikia izan da? Bai, larunbat normaletan eta ez da, tabernan eta bai egoten gara, baina gero parranda egin nahi baduzu, bertzelekuetara joan behar zara. Lehen Elizondon izaten zen larunbatetan, orain Elizondon ere ez dago goza hundirik egerran. Eta bertze plana bilatu behar, niri adibidez mendiera gatia gustatzen zait, eta zorionez, 20 urte nituenean Elizondon bai bat zegoela parranda ona, eta orai 30 bertze plana bilatzen ditugu larunbat arrunten dako, igande arrunten dako, eta gero zerbait dagoenean bai aprobetxatu edo mugitu bertzelekuetara, baina larunbat arruntetan parranda nahi baduzu, ez dago, ja hildar, bere garaien bai bat izaten zela, baina orain ja nahiko oso nik uste dut leku gehienak bezala, leku gehienetan ja parrandako giroa eta jautsi da, jendea jautsi da, ez dakit bertso ohiturak hartu ditugun, nolabait europarrago bihurtu garela uste du, denako da hamarretako bakoitza bere etxera, loitera, eta ondoko egun aprobetxatu, baina parranda behintzat aldatu da, azken urtetan pila, azken 10 bat urtetan aldatu da erabat. Bai, asko aldatu da. Eta zure zonaldean euskera, gaztelera ez da asko entzuten, ez? Justo nirearen kontrakoa egual, ez? Bueno, haunitzez, baina nahi baino gehiago. Egerran baztanen adibidez, 8.000 ez gara jagatzen, 7.000 bortzeun, 7.000 eta piko gara. Eta horietatik 1.000 edo izanen dira, baztan da bailara bat, Amabortz herriko bailara, horietako bat da nire herria. Eta 1.000 edo izanen dira erdaldunak, bertze guztiak euskaldunak. Eta, gehiengo handia da euskalduna, baina horrek ez du erran nahi bertze guztiak beti euskara zitzen duten. Uste dutela orain momentutan baztango erronkaik handiena edo ez dakit erderazko joerak badira, ez dira zabalenak edo ohikoagoa da euskara solastia, baina badira eta ez dira gutxi, eta uste dut hortan badagoela non hobetua. Egerran bizia iaia osoik iten alda edo osoik erraten alda euskeraz, baina gero jendean artean, ez dakit, guaiago edo izanen da egian erdera solastia, edo egiarran erderak duen eragina handia da, nahi edo ez nahi sartzen zaien egu alde guztietatik, eta nik uste dut azkenean, zu irakaslea zaren zer ikusko zu arazoi ez, lehenago gutxik eginenean, beti marrazki bizidunak euskaraz izaten ziren, gure referentzia, gure esamoldeak denak euskaraldunak ziren, Son Goku zela, Ninja Dordokak eta ez dakit zain, denak euskaldunak. Eta gaur egun, aipatzen denez, nik marrazki bizidunik ez dut ikusten, baina ETV-en marrazki bizidunak Nafarroan ikusteko arazo gehiago daude, eta orduan, orain lehenago Son Goku zen euskeraz eta Shin-chan beranduago, baina orain ja Bob Esponja erderaz, eta gero horrek umengan eragina du, eta esamolde horiek esaldiinak direnak, esaerak, ja erderaz errateko ohitura dago. Badirudi momentu batzuetan iruditzen zait, euskaraia ez dela espresiboa pentsatzen duela jendeak, espresio batzuk edo espresioak izan nahi dugunean ja jotzen dugula
erderara, ez? Eta niri ere gertatzen zait, edo ikusten dut inguruan honiz gertatzen dela, nahiz eta elkarrizketa euskalduna izan, euskaran kalitatea gure gurasoetatik jautsi da honitz. Gure gurasoak bertze euskara eize kalidade handiagoko euskara solasten ziren, nire ustez, eta guk pixka debaluatu dugu edo euskara. Pixkat baino gehiago, nik uste. Nire horretan ados nago zurekin, nire Biek bakotxak badu bere momentue eta bien arteko kombinazio bat. Denetaik. Musika estilo honiz gustatzen zaizkit, reggaetona eta teknoak enduta bertze guztie gustatzen zaitela erraten. Bai, gitarra pixkat, jo edo saltxatu bintzat. Bueno, ez dut haunitz irakurtzen, baina irakurtzen dutenen gustatzen zait, baina jarraikortasun gutxikin irakurtzen dut, egerra. Azkena, nire lagun baten, Ernesto Prat, orai duela gutxi idazten hasi den idazlearen Telleria eta Gero zer liburua. Bai, pixke bai, mendie, bizikleta, futbolean gero eta gutxiago erran, baina bai, pixke denetai. Bai, erran daiteke gustatzen zaitela bai. Uda honetan ez nahi zinoragan, azkeneko bidaiatxoa edo aste zainduen Santiago bidea egin nuen bizikletaz. Nire herrian ez da egoera ez da inberdina, oso desberdina da, baina bai egia dela hori kalitatea jaitsi dela eta nire garaia naiz eta herria ez izan hain euskalduna, igual esapide horiek edo marrazki bizidunak edo bai ikusten genituela euskeraz, ez? Eta hori guztiz desberdina zen, nik ikusten dut nire ikasleak eta nire bizitza bai egiten dutela erderaz, ez? Baina, gero bai egia dela, nagusitzen doazen heinean, hartzen dutela euskerarako joera, ez? Orduan, igual, beraiek konturatzen dira, zeinen garrantzia daukan gurea denan bezalako zonalde batean, euskeraz hitz egitea eta hori aurrera eramatea, ez? Eta dirudi konturatzen direla eta egiten dutela, ez? Eta hori eskertzen da, eta hori ikusten da, zentzu horretan badoala gora. Naiz eta oraindik bide luzea izan, pixkanaka bagoaz aurrera, zentzu horretan. Batzutan iruditzen zait, ez dakit, ikusten, igual, euskaldunago diren eremuetatik, erdaldunago direnetara, aurrek eta eskoletan ikastolan dauden aurrek hor izaten dutela sensazioa, euskara, noski beren inguru guzia, herrian erderaz hitz egiten da oro har, gurasoak segurazki ez dakita unitzetan euskeraz, eta, joera erdalduna da, oro harrez, herri horietan, eta orduan igual umeek pentsatuko ez duten, euskara dela erabat hizkuntza akademikoa, eskolarekin lotuta dagoen hizkuntza bat, ikastolan behar dena, edo deredukoa baldin badira, dereduko beren eskola publikoan behar dena, eta gero hortik aintzinera, ez hor pauso ematea nik uste dut garrantzitsu izan dela. Herri horiek gehiago euskalduntzeko, ikuste aurrek ere, izan daitekela karrikan erabiltzeko hizkuntza bat, eta hola dela, eta ez dela ikastolakoa. Ez dakit sensazio duzun zuk edo ez. Bai, azkenean gertatzen da ere, azkenean gure inguruan oso zaila da beti euskaraz hitz egitea, azkenean kuadriak ere normalean nahaztuak izaten dira, ez eskolakoak eta ikastolakoak. Hasieran nire garaian zen hori eskolakoa da horrekin ez, eta gero nire kuadrian badena gaude elkarrekin ez, eskola eta ikastolakoak. Eta horrek azkenean moztu egiten zaitu, ez, kuadrian baldin badago pertsona bat gazteleraz hitz egiten duena, errespetuagatik batez ere ezin duzu euskeraz hitz egin, ez. Eta horrek ere mugatu egiten du. Azkenean bianako ikastolan guraso askok ez dakite euskeraz, nahiz eta orain batzuk mugitzen dira euskara ikasteko, beren seme alabekin hitz egiteko edo laguntzeko, eta herrian ere hori bultzatzeko ez, baina egia da bere umeentzat oso zaila dela, gurasoak ez badute euskaraz hitz egiten, eta bere ingurua ez baldin bada euskalduna, azkenean oso zaila da beraientzat ere hori aurrera ematea, ez. Eta azkenean beraien artean bai egiten dute,
Naiz eta askotan erderara jotzen dute, badelako inguruak ere busti egiten zaitu, ez. Hori niri ere gertatu zait, nire familian Eibartik etorri ginenean, bai egiten genuen etxean beti euskeraz, beti zen dena euskeraz, baina nabaritzen dugu, azkenean anekdota guztiak eta gauza guztiak gertatzen zaizkizunez gazteleraz, jotze duzu gaztelerara, ez? Eta pixkat pena dela, ez? Eta horretaz, konturatzen garenean esaten dugu, ostras, joko dugu euskerara, ez? Baina, bai egia dela, kutsatu egiten duela edo, eskutsatu, baina errealitate bada, bertako errealitate bada. Bai, hor, igual, salto eman beharrekoa, eta gure eremuan ere bertzelako saltoak lehen aipatu dana kalitatearen aldetik, erabilera igotzearen aldetik, ez dakit nik sentitzen dut. Azkenean zonalde euskaldunak direla, baina euskara bertze lekuetara edatuko baldin bada, nolapait ere gure erantzunkizun bat dela ere modeloi edo pixkat eredu izatea eta bizi ahal izatea ikustea bertze lekuetan nola leku batzutan euskara hutsan bizitzen alden eta ez dakit eredu izatea horrek ere kartzen du bertan lanin barreko afera dela eta ez dakit nik uste dut hortatik erabilera igotzea arras garrantzitsua dela. Eta erdal foko horiek gutxitzea eta gehien bat horrekin lotu ere euskaraz ari garenean hain euskainol lehen aipatu dudana ez izatea eta pixkat kalitatea igotzea, euskaren kalitatea. Hor badago erronka desentea nik uste dut. Hori da, azkenean hor denok daukagu erronka ez. Eta batez ere ez, erronka daukagu dakigunok ez. Pizkanaka, bintzat, gu irakaskuntzan gaudela sartuta ez, daukagu bultzatzeko modua. Nire herriak badauka historia interesgarria ez, oso balio historikoa handia dauka. Eta bere ingurua ez, dauka bere xarma mahastiak eta inguru hori. Euskera, falta zaio, batez ere. Bueltazka bat emango nuke herriko harresiaren ingurutik eta San Pedroko Elizaren erruinak ikusiko nituzke eta Cesar Borgiaren hilobia eta Lezaharretik pintxo batzuk hartuko nituzke. Enuke jakingo zein esan. Enuke jakingo, miretsi, ez dakite, azkenean guk euskera izatea lortu duten pertsona guztiak miresten ditut. Ez daukat mania askorik. Eta musika aldetik ze musika gustatzen zaizu edo? Niri batez ere roka, eta gehien bat euskal roka gustatzen zait. Eta zuri ze gustatzen zaizu? Niri ez dakit, orain bertan roka gustatzen zait bere zabalera guztien, bere estilo guztietan, metala izaten alda, punka izaten alda, rock and roll klasikoagoa, egarren gitarra jotzen dut eta horrekin gustatzen zait. Gitarra duten taldeak edo musika gustatzen zait, oro har. Baina gero gauza desberdinak, gaur egun egerran lehenago pixkat gazteagoa nintzenean, edo gaztean nintzenean edo dena delakoa, etxeago nintzen musikaldetik, punkia gustatzen zitzaidan, eta bertze gauzak gutxiago, eta urtekin egerran denetik pixkat. Kendu duz reggaetona, parrandan ere hartzen dut reggaetona edo botatzen ematen dutena, jartzen dutena, onartzen dut eta kitxo, egarran kasu gehiagirekin gabe, baina musika mota desberdinak azkenean denetak pixka bat. Ni ere berdin, azkenean hori gehien entzuten dena reggaetona nire zait asko atsegin, baina bazu esala parrandan azkenean hori da dagoena eta saiatzen zara disfrutatzen alik eta gehien. Eta gero denetan nik ere gehien musika estilo gehienak entzute ditut, baina hori roka da gehien, zuk esaten zuen bezala, roka bere zentzu guztietan, gehien gustatzen zaidan estiloa. Jotzen duzu zerbait edo ez? Ez dut ezer jotzen.
ez dut esari jotzen. Gustatzen zaite ibili nintzen hor panderoakin hasiera batean eta gustatzen zaite tekitizia eta giro hori. Eta bueno, bateria ikasten hasi nintzen, baina nahiko utzita daukat ja. Bueno, orduan zerbait bai, ez? Pixka behintzat. Zer, bai. Da, gehien gustatzen zaidana, perkusioa. Izango zen. Ni egarren bateria beti horri izan dut pendiente edo gustatuko litzaidaken instrumentu bat, baina gitarrakin hasi nintzen, gero egarren orain ez dut ere hainbertze jotzen ere, ez pixka jotzen dut, baina unitzez. Eta bueno, bateria gustatzen zait, erritmoa eta gustatzen zait, eta adrenalina pixka botatzeko iruditzen zait instrumentu egokea, baina bueno, ja, ez dakit orain, ja ikasten hastea pixkat berandu edo ez dute den, eta hor gelituko da, betiko helburu bezala. Eta ze jotzen duzu gitarrakin edo, ze gustatzen zaizu jotzea? Balen izan nuen talde bat, duela zakezen bat urte, ja, 10 edo 12 ez nahi zerbaitzen, eta lau bort urte egon ginen jotzen, eta jotzen ginen punk, ska, bueno, nahiko tipikoa da, Euskal Herrian jotzen den tipikoa. Eta gero bai hasi ginela, ja, beranduago bertze talde batekin, funk eta bertze estilo batzuk pixka dola, desberdinak, hip-hop, bertze rollo bat, baina ez zuen entzinera segitu. Egarran talde bat itea hastea erresa da, baina gero mantentzea ez da azkenean jende desberdinakin eta baina bai. Eta ez dut haunitzik jotzen, maila estandarra dola, ez dut maila ona, jotzen dut pixka bat eta ez dut nire burua gitarra jole konsideratzen. Gitarra jotzea gustatzen zait, baina hori da. Bai, baina ez hola, ez gitarra jola, inondik inola. Bertze, horiek behartzen maila batean. Haunitzen zuntuz, baina genak txarrak. Ez dakit, gainerakoak ez dutena herri arrunta da, menditartean dagoen herri txiki bet, ez dakit, giro eta herritarren arteko giro ona izaten alda. Ez dakit, hondartza igual. Iparrelako ertzetan buelta eska bat manen nuke, gero izpegiko bentetan bazkaldu, atxaldean xorresingur jozira gantorri paseotxo bat, eta atxean zubipuntan talo gafari bat. Urtez urte, belaunaldi euskara solastu diren baserritarrak, bere oinordikoei euskara pasatu dieten baserritarrak, orokorrean herritarrak nire esten ditut herritar euskaldunek. Kamaren txinean konfesatu daiteke nik ez. Bueno, gustora ez, ezkenean, solastu gara ongi. Bai, solasaldi politia izan dugu. Kaixo, bikote. Oso ongi moldatzen zaretela ikusten dut, primeran, eta oso solasaldi polita izan duzue, oso euskararen aldekoa. Eta, oso euskara polita eta zaindua daukazue, enbidia ematen ditu horrek pila bat, esan behar dizuet. Eta, gustora egon zarete, orduan? Bai, oso gustora. Arras ongi, bai. Eta konbentzitu alditzue bestearen herriak, igual bizitatzera joateko, edo bizitzera, joateko moduan, edo... Bueno, nik ezagutzen du berea pixka bat, egon ez bizpairu godiz, eta gustatzen zait, bai. Bizitatzera, bertzen ezpai joateko ziur baietz. Bai, eta... Ni ziur, bai. gogo naizela onjo bila, datorren urtea ziur. Orain nahi badugu denbora, baina bai. Zuek agurtu baino lehen, gure artista, Euskal City saioan, badugu artista dela pista bat, eta aurkeztuko dizuet, ze zuek hemen solasten ari zareten bitartean, bera lanean egon da, landalan, eta aber zertan egon den. Eta hemen daukagu gure artista, Peio. Epa, Peio. Eta bere lan ederrak, ze bi dira, eta zuentzat opari moduan. Egin ditu. Esker mire. Ni esker. Euskal Cityan parte hartzeagatik. Estebe, iruditzen zaizu? Badu bain ere ite pixket, egia. Bai. Esker mire. Eta... Aterako dan, bai. Eta iraultza, ze? Ze polita, oso, no? Ze guapa! Ni esker. Eskerrik asko, Peio, eta zuei eskerrik asko tortzeagatik, eta zuen esperientzia kontatzeagatik, eta, hemen egonen gara, nahi duzunerako, bale? Bale. Eskerrik asko. Venga, jo! Aio,
Ez dakit gure konbidatuen herriak ezagutzen zenituzten, baina ni Iraultza eta Esteben herriak bisitatzeko gogoarekin geratu naiz. Bianak eta Arratzuk merezi dutela kontatu digute. Orduan, konprobatu beharko dugu, ez da? Gure gaurko saioa gustatu zaizuelakoan, nahi sanez gero, hurrengo saioan ikusiko dugu elkar hemen. Euskal City saioan, Xaloa telebistan. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.